egia da zarean desberdintasun handia sumatzen dela. Egia da. Ba, usnartu egin behar dugu, konturatu behar dugu, baita ere nik batzutan erabiltzen dut, hau, ez da, pizka bat detektatzeko, zer den matxismoa, zer den sexismoa, zer den arrazakeria, egia da horrelako kanalak ikusten ditugunean eta horrelako bideojokoak badakigu erabiltzen dutela, ondo dago erabiltzea zen eta zergatik zen eta erabiltzen ari garelo, haiek erabiltzen duten erreminta bat. Eta horri buruz hausnarketa bat egitea, ondo dago, baina baita ere eta oso garrantzitsua da, beti alternatiba positiboak emotea. Zergatik zen eta galtzen dutelako, zen eta da, bale, eta orain, zer egiten dut nik? Nola eragitzen dut nire identitatea? Zerekin, ez da? Edo zer den, azken finean, zer espero den nigandik. Eta baita ere, ez da, eskidetza praktikatzea da, azken finean, beste erreminta bat eskidetza praktikatzeko. Zer eta batzutan, eskidetza diguruz hitz egiten dugunean, teknologiak aparte ipintzen dugu, teknologiak usten ditugu. Baina oso garrantzitsua da, hau baita ere sartzen zen, eta egia da alderdi hauek daude zela eta espazio hegemonikoak ematen direla, baina baita ere beste hauek guztiak. Eta arazo estrukturala denez, eta honetan bai, zuei zuzenki bideratzen dute diskurtsoa, oso garrantzitsua da txikitatik hastea. Erreferente berriak, identitate berriak, espazioak, den-dena, hausnartzea eta horri buruz lan egitea, baina oso txikitatik, oso txikitzuak direnean, baina zen eta bertan modu horretan soilik igual egin aldezakegu eta pentsa aldezakegu bestelako espazioak eta bestelako harremanak. Eta benetan esaten dizuet egiten dela eta nik lan egiten dudalan erabekin aldaketak nabaritzen direla. Benetan, batzutan pentsatzen dugu gero eta txarrago goaz. Ez, orain sartzen zara klase batean, eta esaten duzu, hemendik nork bere burua, nork dauka feminista bezala. Ia gehiengoak eskua altzatzen du. Gero praktikatzen du, bueno, nerabeak dira baita ere. Bale? Nerabeak dira baita ere, eta logikoa da hanka sartzea. Logikoa da. Baina, imaginau, gure garaietan, hori galdetu izan baligute horrelako galdera. Nire garaian gutxienez, ez. Eta niko horatzen dut, hasi nintzenean tailerrak emotera, klase batean, nire lehenengo klasean norbaitek galdetu zen, baina ez dizu, feminista zara? Claro, eta nik, en plan, a ber, baina ez dozu entzun nire diskurtsoa. Eta berak erantzun zinatze joa, baina ezka ez daukazu irtsura joa. Badirudu, egon behar dela irtsura bat, ez da? Ordan, hori jadanik aportu dugu, aportu alditzak egu, bakarrik ikusi behar ditugu, martxoak 8, ikusi alditugu, nola, ez da nola suertatzen ari diren, eta benetan zuen lana, miresgarria da, mila esker, eta nola landu? Ba, ziberfeminismoa, gero ziberfeminismoa, eta berriro ere, ziberfeminismoa.